Imaginatu duguna da, gure gela bihurtu direla kuaderno handi bat, album handi bat, eta bertan jarri ditugu 10 urte hauetan sortu ditugun eta atera ditugun argazkia, dokumentuak, materialak, denetari sartu dugu hemen, gure memoria berreskuratu dugu pixka bat, eta hemen aurkeztu duguna da, azken finean, gure bizitza osoa. Sentimen bat lortu nahi dugu erakusketan, ez? Ikusiko zen nola gelak guztiz beteta dauden, gauza asko dago, pixkanaka ikusteko, argazki txikia daude, argazki handia. Esta exposición va dirigida sobre todo a todas esas personas que ya nos conocían, porque aquí se van a ver reflejadas, van a ver todo el material que se ha ido creando durante todos estos 10 años. No se trata de explicar qué hemos hecho, sino que hemos parado todos un poquito y hemos pensado qué hemos hecho en estos 10 años. Es entonces cuando ves que realmente has hecho un trabajo. Ingurumenaren, ekologiaren, munduaren kontzientziazioa guztiz aldatu egin da, 10 urte ematen du gutxi dela, baina gauza asko gertatzen dira 10 urteetan, eta ikusi dugu nola gauzak lortu egin ditugun, ez?